Bueno, lana bilatu behar nuen. Lanaz hasi ginenean, Kataluniatik heldu zitzaigun mezu bat, esaten, que empezar a trabajar y oficialmente hacer una gobernuen diru soldata uko, exacto. Lanean egon itzen bitartean, diru hori gobernutik zetorrenak ariz da zera zijoan. Baina orduen planteatzen hasi ginen, ez karitasera ez dugu gobernuarekin ezer nahi, eta horrelako gauza bultzatzen hasi ginen. Hasiera baten, 3 baginen, ja gero, 5 bat geuden zona mineran, apaizetik aparte lana egiten gendunak. Bueno, pasatu zan hori, juizioa noiz etorriko, eta Zierbanara joan nintzen, gazte batek esan ziren, Imanol, en Zierbana necesita gente la obra de negro humo. Ni motorra neukan, bultako bat 125 eta orduen joan nintzen, presentatu nintzen eta hartu ninduen. Negro humo zan, orduko Cabo Lodge zan, Nortamerikako embajadorea Bienanen izendakoa, eta gero Madrilen zegoen. Eta horre montatu zuen negro humo da, kubiertak egiteko Michelinentzat eta dute bestea. Eta konstrukzioan, pabelloi, eta anego nintzen pabelloi bukatu arte, bukatu zanean beste lan bat bilatu nuen, Sestauen aurrera fundizioa. Hor bitartean, gertatu zen, Kuaresma denporan, aste santu bezperetan, pentsatu genduen hitzaldi batzu sozialak eman. Tema sozial. Eta, zer, lau aste, Kuaresma hori, egun berean, ez da gitu osteguna esan, olakon bat, lau txarla. Eta, pentsatu gendun, nola egin, hau dugu bestea, eta gutariko bat izen beharrean hitzaldia ematen, apura kanpoko bat ekarri. Eta ekarri gendun trapagarranen zegoen apaiz bat. Eta eman zuen hitzaldia. Hitzaldia eman zuen, eta Kristo, manetofoiek zeuden orduen jente bat gutarikoak erromara joen eta erromatik etorri ziren bakotxa manetofo geloso bat egin nobedare bezala. Eta horrelako bat zegoena, eta hitzaldiak grabatu gendu. Koño. Urrengo asterako hitzaldia, Juan Mari Arregi izan emateko, eta Kristo, bezperan polizia. Imanol, sí, yo. Policía, sí. ¿Y qué pasa? No, pues la charla esa de mañana está prohibida. ¿Qué? Sí, está prohibida. No se puede dar esa charla. Bueno, ya veremos. Gu ginen apur bat, apaiz izen da apur bat arro samarrak. Pixu bat geunkan herrien aurrean, orduen, pentsatzen gendun apur bat ez dakit, itxura bat mantendu behar gendune. Eta, que está prohibido, vale. Alde egin zuen, eta urrengoko unien, Kristo. Ordu etorri zanean, polizia. Elixako atean jartzen dira, eta Kristo esaten dut, adios. Ze orduen, erozen gauzagaitik polizia multa botatzen zituen. Eta gogoratzen da, nik espediente bat nuen jente batena, Calle Zugaztinovia Bilbon,
por el grito subversivo de libertad, libertad, multa de tanto. Horrelako rekopilazio bat ingen neukan, multa askorekin. Eta esan, Kristo, nik nire burua erabaki dezaket, hau ero bestea esatea, baina honek Elixako atean jartzen badira, jentea dator nahi, dokumentazio eskatu, eta gero multa bat, Kristo, hori ezin dute. Horren aurka ezin dute, zer? Eta ordu poliziaren gana, heldu orduko jentea, banaka batzuk, esan nion, zu polizia dago, eta suspenditzen da gaurkoz. Gauza guzti horiek itzaldia ere guk egiten genduen apurua oraindikan apaiz ginen. Eta Eleixa prestigiatzeko apur bat. Apura kontenio sozial eman. Eta egun etorri zanien polizia suspenditu genduen. Eta hurrengoko egunien egin genduen apaiz bilera bat ingurukoak, zona minerakoak. Eta alkartu ginen urgentziazeko gauza bat, la polizia, apaizape, polizia jaure. Etorri ziren gente mortoa. Eta, ¿qué pasa? Bueno, pues que hemos dado una charla. Hemos dado una charla y ha venido la policía y ha prohibido. Coño. ¿Y qué es lo que se ha dicho en la charla? Oye, pues mira, está el magnetofón grabado además. Esta genteak magnetofoien entzun, joder, pues eso está bien. Eta nik, jenteak gelditu zan, grupoak, Juan Mari Arregi bai, eta bestea lanean zegoena ez dakit, egingo gendun larun bat edo ez dakit arratzaldean, ez dakit. Eta, bueno, eta ni idazten hasi zirenean manifestuen, poliziaren kontra, eta hori apur bat Eleixa prestigiatu egiten zuen. Nik horrela ikusten dut orduen ikusi nuen. Eta esan nuen, coño, a mí la policía me ha dicho que el obispo también sabe. Eta idazten gelditu ziren batzuk, eta nik motorra hartu eta Bilbara jo nintzen obispoaren joan. Sartu nintzen eta, ¿quién es usted? Yo, pues Imanol Olabarria, de la Arboleda. Eta obispo hasi zitzaidan segitzuen abosa jaso eta bronka botatzen. No se puede hacer esa charla, no sé qué, no sé cuánto, sí. Eta zanio, zu, eta nok izan dizu hori, poliziak. Orduen nik hartu, buelta eman, atea etxik alde egin nuen. Eta zona minera joan nintzen, eta jentea ya, no, ya está escrito en el manifiesto. Ah, ya está, irakorri nuen, bien. Y, no, esto con el obispo. ¿Y? ¿El obispo? Pues en el escrito donde pone policía también pone el obispo. Porque el obispo también está de acuerdo en que eso no se puede hacer. Esto, jentea ordor, ja, obisparen poliziaren kontra firmatzeko dana prest. Baina gotzeina, Kristo. Eta lanean ibili ginenok, hirurok, esan genuen, no, ¿os parece mal? Pues me parece muy bien, pero si el obispo también está en contra, hay que denunciar también al obispo. Eta orduen, gutariko beste jente guztiak, hirurok lanean geudenok izenezik, esan zuten, esan ez zer egin behar. Eta orduen gu aurkitu ginen, eta orduen erabaki gendun beste pausutxu bat, ez ginen gehiago apaiz bileretarako. Orduen poliki, gero urrun nago, ez? Eta gero momentu baten heldu zan, bueno, arroa ginen apur bat, eta privilegio batzuk geuden gure eskuetan zeudena bagenekien guk, eta erabili egiten gendun hori.